Kaixo benoi, Iban nauzue, Gipuzkoako Ezkiberrian dagoen Igartubeiti Baserri Museoko langilea. Ehunka bisita egin ditut bertan, baina egun hauetan etxean egon behar dugunez, bideotxo honen bitartez Igartubeitiren historiaren zatitxo bat zuen etxeetara eraman nahi dugu. Beraz, eseri lasai eta ireki begi eta belarriak eta utzi irudimenari lan egiten. Igartubeiti 16. mendeko baserria da. Bai, 500 urte ditu. Pentsa zenbat gauza ikusi eta ikasi, entzun eta sentitu ote dituen Igartubeitik 500 urte hauetan. Baina aizue, gauzatxo bat, dakizue, duela 500 urten, Igartubeiti baserria eraikita urte gutxitara, bertako baserritarrak gu bezala 40 aldian etxean sartuta egon behar izan zutela, gaur bezalaxe beste izurrite bat izan zen, horren erantzule. Baina pentsa, leiho denak itxita eta balkoietara irten gabe, egon behar izan zuten. Eta ez zuten internetik eta antzerako gaiurik. Zer egin ote zuten, denbora pasatzeko. Baina izurrite egoretan bakarrik ez. Negu garaian ere, baserri inguruko eta baratzeko lanak gutxiago izaten zirenez, etxe barruan igarotzen zituzten arratsalde eta gau luzeak. Negurako beharrezko uzta eta elikagaiak prestatzen. Begira, badakizu zein filmetako irudia den hau? Bai, hori da, Handia filmekoa da. Igartubeitin grabatu zuten eszenetako bat. Eta badakizu ezertan ari diren? Bai horixe, artoa aletzen ari dira. Artaxuriketan alegia. Honelako lanetan edo sukaldeko suaren bueltan pasako zituzten egun haiek. Gaur guregana iritsi diren ipuin, abesti, historio, bertso eta abarrak agian egun haietan sortutakoak dira. Gure kasuan ere, baliteke antzerako zerbait gertatzea ezta? Nork daki? Baina nolatan bilakatu ote da 500 urteko baserri zaharra museo? Gipuzkoako Foru Aldundiak 1982. Urtean erosi zuen Igartubeiti baserria, desagertu ez zedin. Eta badakizu zer egin zuten? Baserria goitik behera dena desmontatu. Eta ondoren zahar berritu eta bere jatorrizko 16. mendeko itxura itzultzeko. Eta barruan, baserriaren bihotzera heldu zirenean ezusteko handia hartu zuten. Bertan zer topatuko eta sagardoa egiteko dolare zaharra. Horregatik esaten dugu Igartubeiti baserri dolarea dela. Dolarea palanka edo prentxe arraldoi bat da. Sagarra zanpatu eta sagardoa egiteko. Eta baldakizu zein egur motarekin egin zuten Igartubeiti? Bai, hori da, bai. Haritz egur erraldoiaz. Eta gainera bere zurezko egitura izugarria da. Puzle bat bailitzan eraikita baitago. Eta aizue, burdinazko hitzerik erabili gabe. Bai, bere egitura osatzen duten egur zati guztiak zurezko zirien bitartez lotuta bai daude. Arotz, maisu hoien teknikak gainera Alemaniaraino garamatzate. Bai, badirudi teknika hauek Alemaniako arotzek erabiltzen zituztela. Eta pixkanaka Euskal Herriko arotzek ikasi, eta besteak beste beraien baserriak egiteko erabili zituzten. Baina ez da horra amaitzen historia, ez horixe. Harrigarria badirudi ere, Igartubeiti eraikitzeko lehenik eta behin dolarea egin zuten. Eta ondoren, bere inguruan eta bere neurrien arabera gainontzeko baserri guztia. Hau da, logelak, sukaldea, ikuilua edota ganbara. Beraz, esan liteke, baserritarraiek sagardoa egiteko makinaren barruan bizi zirela. Ez alduzu inoiz honelako dolare bat martxan ikusi? Igartubeitin martxan dagoen dolare bakarrenetako bat ikusteko aukera duzu. Bai. Urtero sagardoa astea ospatzen dugu urrian. Dolare zaharra bizi berritu eta martxan jartzen dugu. Antzezpentxo baten bitartez, duela 500 urte sagardoa nola egiten zuten erakusten dugu. Kirikoketa eginez. Bai, kirikoketa. Sagarra makila batzuez, zanpatzeko erabiltzen den musika erritmoa da, kirikoketa. Badakizue, hau dena amaitzen denean, Igartubeitiko ateak zabalik dituzue. Bertatik bertara, historian zehar bidaiatu eta ingurune eder batez gozatzeko aukera paregabea baita.